Luminagaz SS beste arlo askotan be badauka zerikusirik biosferako erreserbak. Bai horixe, bertoko balia babestu eta garapen ekonomiko jasangarria lortzeko behar egiten dugu. Beti Urdaibain bizigaren ondo izatean oinarritute. Geure historia. Gaurkolako goiz gris honetan be, zoragarria da hona etortea. Lurralde honetan edertasuna geure argazketan erakusteko eta geure zaletasunaz alkarregaz gozetako aukerea aukitea. Argazki horretan, betiko agiri da orain dela mende askotatik gure nortasuna eratu dauana. Holan, badaukagu iraganera begiratzerik, gaur zer garan, geure bizimodua, geure izaera, geure ohiturak ulertzeko eta betiko gordetako unadak osterabe bizi ahal izateko. Jagon eta gozau egin behar dugu. Hori dana gure izaerean parte dalako gu geu Urdaibairen parte garan moduan. Ruben Petralandanaz eta neube partenaz.